Es que egia esan, nik gai hontaz, gai honi buruz, buruz askotan hitz egin dut, jende ezberdinekin, eta nik ez klasifikatzen ez alde baten ez beste. Nik ikusten dut gizartearekiko konpromiso asko daukela, baino baita ere ekonomiarekiko eta badakigu oso garrantzitsua dela lehenago esan duten bezala, ekonomia bultzatze eta azkenen lana enplegue, enpresak diela lana eta enplegu ematen dutenak eta hoi diela Euskadin motorra. Eta horrekatik gare, guain, beste Espainin baino zeo zerro beto.